bueno, eunon beste un batez, nire kanaleko jarraitzaile zaten guztiri. Gaur kontan, besta ibilbide txotik egatoz ba. Bakizuen noa etorrian gaur. Beharri da nau. Ba gaur, ibilbide desberdin bat ingo du. Gaur kostako ibilbide txotik ingo du. Eta gaur gare, zarautzen gare. Vale? Hortaz, ideia da kostatik mendiz jutea. Vale? Eta lehen ingo dugu, kosta bazter inguratuko playa eskina. Vale? Getari aldeko playa bukera jungoa, vale? Hortzun lehenengo, horre inguratuko. Hementxe, Zarauzko plaza edo, ez dakit berez ofizialki nola den zena. Musika plaza, Musika plaza, kioskotxoa hemen da. Vale, ustez ba? Herri oso politia da, Zarautz. Udan da, bete teotea. Gaurre aparkatzeko nahiko komeni, gaina ikusi dugu, aparkaleko asko bertakontzako diela. Eta lurrazpia sartu barritzen da, ez dakit ez dut bilatu. Nundian, hortixa eskubi hartuko da. Vale? Oazen hortik. Eta hasteko hemen dixabituko ga, vale? Zarautz hau izango litzeke, hortxe dau plaza hoxea, hemen Santa Maria parrokia edo esaten dana, eta hasteko hemen dixe. Hasiko gineke, Getari aldea dijon bideo hontan, hemen ezkerretik. Horra aurre esago, ezkerre hartuko dugu. Vale? Zarautz politi hontan, goiz politi hontan, ze bilatzen da. Ez dut ezagutzen bidea hontan. Dotore, Kosta pixia da hartzea ondo etortzea, tarteka. Zema jende da bilen hemen, Paseon, ustez ba? Getari aldea? Ez da politia. Boixe, gaur desberdin, bale? Ideia hemen digora jotea, bale? Zamuzko bidea bilatzen. Tira, eta hementxe, playan bukaeran garela, abituta zeitun. Hemengo urbare hotela edo jartzen duen hontan, hemendik gora joko dugu. Vale? Hementxe abituko goraga. Vale? Hemendik gora aldapatxo azten zaio ematen hemen gora. Vale? Tipitapa bide hau gora hartuko da. Ega. Tira, hemen dixe gatoz, horrea saitu behar dugu. Hemen jartzen du Santa Cruz atalaia edo... Baino... Ez dakit pa. Dorre zilindrikoak, ez dakit pa nundaren hemen. Menu bat jongo di eroita edo hola. Tira. Baina, hemen txera aldapa pixkat, eskubiagoat jarritzen du biden, bale? Gustazue, bide xamur-xamurra, aldapatxo pixkat egoa, hor pixkat tontor hortat arte, bale? Venga. Basi ira kontantxe dau pixkat aldapa, bale? Gustazue, hemen esetxo batu ginez, mezido, Bista erra dauta. Ikustezue bidea, arrastu ginen nola daun, zainduta dau, polite. Hoxe, zirkuito hontako aldapa ematen do, hemen txe daula, hasiran daula, bale? Hemen hortxe... Otan gertatzen da, abitu hor dugu, 5 metroia, tente jartzea la bidea, eta, behotu ikentzea, tap. Hauxe, tontorra bat eta kitio emateo ja ez daula gehi orduan. Ez ikatu honekin, bale? Disfrutau eta gozau, baztarrota, bale? Ez gari oitute itxaso hor deula mendie iotzen aitza. Mendio txontxorra, bale? Tira. Leku berezi dozke, hemen zerbait ematen do,
egon gozala garai baten ez. Horre, arrastok seitun goat, hementxe, ikustezua? Ikustezua? Arrastok, bi arrastok base gare gaina. Vale, polite bidea. Bueno, eta kostako bideek dauzkien berezitasunek, iotentzea baserri bilatzen dituzu, baina hortxe bertan, itxasoa dau. Ez da zenba jende da bilen hor, ez da gitantzen batean ondo kamara, baina behaldiko jende da, Normala gaina, ibilbide erraxea da, xamurra, eta poli-polite. Tira. Tira eta bide hortatik gatoz, hementxe bideen guatzala, Santa Barbara Baseliza. Ez da izate, baina hemen bista honak egongo dira iruditzen zat. Beide hemen, Zarauz guztie. Ikustezu, Eta Zarauzko playa, ondartza. Hortxe. Dotore, antxe kampine. Gran Camping Zarauz, nola? Izangoa, Gran Camping Zarauz. Hemen atzen mendi politia darela Mateo, Ez dakit aizeki nola entzungo zaila, baina mendi dotore dare horratzen danen. Guk hortixe jarretiko da. Bueno, hemen ikusten ez da, Santa Barbara 1940, Baseliza Santa Barbarakoa. Auzo txikia, bueno, ez dakitze izango da, etxea edo... Bale, baina ibilbide honek zaiten da, hemendik eskubita behize, gora jongo ga. Hemen atzetik juten ja, baina hor, eskubia hartzen da. Eta hemen dago besta begiratoki bat, Ikusizazu, Ba hoxe. Antxe Santa Barbarako Baseliza hoxe. Eta hemen txe, bueno, hortixe, oinez torria, ikustazue, desiente aldapa igotzen dela metro gutxita, baina, bueno, da, hasiera aldapea, gero ja ez daude apenas aldapai, vale? Hortxe Zarauzko da. Dotorea, garri asko betetzeala. Hemen txe, bidez jarraituko dut tramo txiki bat, hortixe. Bueno, hemen prozesioa hasten da, Ikustezu, zenba jende. Hala, zetxe politia urdina bidea. Zetxe dotorea da. Eta gu ez dakit zer dan. Bueno, arek zerro jarromatarra hola emateo. Ikusgarri, gu hortixe aurrea jongo ga. Bueno, gu hortixe etorri gea, eta oin hortik humarri gara. Baina jakintzazuela, hasiera galdapak ez pasatzeko hemendixe beste ibilbidea bada hola. Nik gaur guk ez dugu hau, baina, bueno, xamurra bat etzanagoa bada gorti bidea, hala? Baina, bueno, Donejako bidea dau sobrare. Santiago bidea hemen dio, hala? Bueno, bagu, bide ontatixe aurre jongo ga. Behor aurre mentxe dau, lasai asko. Tira, bazen aurra. Bueno, eta puntu ontantxe, eskubia hartuko dugu, bidea bortu. Vale? Hor ez da pasatuko hortio, baizik eta eskubia hartuko dugu. Uste gaur bizta politidun ibilbidea tingo deula. Mira ze bizta hemen dio. Dotorek, Bat baino hiru bat. Ze politia bidea, Baiet. Ze biztak. Tira eta hortxe getarik, bida, matxa. Ez nahiz kontura. Hortxe Zarauz hau, eta hemen Getari dau. Ustezua? Bertantxe. Getarik barratoia. Tapa, bidea hortixe eta hortixe zengoa. Vale?
Xamurra, poli-politek, kriston ebaldi dau eta ikustezu. Zenba jende da bilen. Bueno, ikustezu ze ibilbide dien gutxi gora bera gailtzenak, bale? Getari hemen pistatxoat, Santiago bidea, Odonejako bidea, Mateo, omen dala, bale? Orduan guk, hasierako idei ezan, Zaroztik Zumaia jun eta buelta, baina behen dut intzaiu, hona etorri eta bat eta etxarretio, igual, egingo dugu Getaria jetxitako men bidetik goinez buelta, o, bueno, ikusiko du. Traka grabatu txiko izu, eta nadalako hori. Oitut ez garen lekuk, belartzarik, basoa hemen pinurik eta itxasoa hemen. Ez gare gu oituta bizta, baina, polite die, tarte galdatzen. Orduan gaurko ibilbidea ingo dugu, familiekin xamurreiteko ibilbideetako. Ganadu ere bada hemen. Getariko kosta. Hasta izardan ur depositua edo. Bueno, gu hortixe gatoz, bale? Hemen bideat baino gehiago dare. Ikuste zuenez, Getaria jondik ez du ezkerretik Txakolinen bidea, Arralde txikia zaraut, Getaria hemen dikundik ez eskubia jondik ez zue, Getaria Donejakoa bideen jondik ez zue, aukera bat baino gehiago daukezue, bale? Gu Donejakoa bidea hartuko dut eskubia jongoa. Hemen gontatik aurre ingo du, bale? Eta behira ezazue, kamaran ez dakit ondo antzemangoa, baina belartzari hori denak Txakoline dauki sartuta, ikusten zuen mahatxa dauki, Hemen Getariako Txakolineta ez zaune da, Ba, behitu izazue, Zenbat mahasti daren inguru hortan, Bueno, ma oituta ez garen gauzak, lekuk, desberdinek, politiek, desberdinek ikuste ondo dago, Tira, pixkanaka, herria jetxiko gaur. Tira, eta hementxe biden gatozela, konturo gabe, pasau hemen txomina etxaniz, Txakolinek. Ez dakit, hemen otako bat ote da, neo, hemen ditugu bintzen sarrerea, Igual, hau izango da, ez dakit, otako bat txomina etxaniz da, han bekoa edo. Vale, masti piloa daula bintzet ikustezu. Vale? Ez, igual, horko izango da, parkin handia daukena, eta hor pabelloi batzuk gehiago ikusten die, eta, bueno, igual, hoiz izango hortik bideen bat egongoa, gu horra. Igual hango gu izango da, txomin etxaniz. Nik hau esan dizuet, baina honek hemen di bidea dauke. Gu izango da, txomin etxaniz igual. Ze leku dauken, privilegiatu. Kosta nola ikusten dan hemenik. Hementxe maazteik ikustezu, Hortxe, ez da Txakolindegiat. Beti matxa, porru diok. Porru tipolak, zer da dena sartu. Tipolina igual. Oituta ez garen lekuk, Kostan bizian antzago normala izango da, baina leku politek. Tira, guti patapa, Getaria gertu zeia. Tira, eta biden gatozela, hemen dio, bide gurutzen, hemen eskubia behar ingo da, bale? Izarra itzagagoikoa, itzagabekoa jartzen duen ontan, goitik behar ingo da. Eta arrastook, jetxiz, hemen di bera, jungo horti bera, Getaria aldea inguratzen. Tira, eta hemen gatozela, zuaitza behi dauzazue, platana ondoa da. Platano gazte gortxe behi da ikusten zuen nola daren. Txiki-txikik. Platana ondoa. Kuriosoa,
Asko ez dara, baina. Mentxe biden. Mira ingurune hau, Politia, Handi zein dugu bueltea guk, angoitio. Bueno, egizan paseo errez bada, Familin domingero planoitako bada. Hau, jarriko terraza eta familin eiteko ibilbideoitako bat. Jarriko zati, bueno, hasiera baldapatxoak enduta, ja... Ez dauk ez zer gehiago. Eta gaina hasiera baldapare, atalaia bideekin tigo etortzen mazea, ba ez dauk ez zer. Aldapa asko txiki bada, ostras. Ben etxea berrituta. Dotorea. Pelas. Bueno, bi etxe. Ja. Etxea dotorea. Ostras. Hortik gungo. Bueno, eta puntu hontan txe, hemen ikustezue, Donejakue bidea markatzen honotan, hemen dixe jarraituko du, bale? Hemen di pentsatze kotxeen bidea eta hemen dio daula, baina guk hemen dixe, Donejakue bidea hause, zaituko du. Hortxe ez dakik kameran apreziako dan, Balentziaga museoa da, ikustezue kristalera hoiek eta nola dan? Balentziaga museoa da hoxe, horko hoxe da, Balentziaga museo. Vale, gu bideo honetan txe, zaituko dut ja, behera jatxiko, bale? Bueno, hementxe no ez ikustezu ez pintakin da. Behaldiko poza ematei, bakizu ezek, danak euskeraz aitzeitut. Danak gurutzatzen aizen guztik euskeraz dihozte hitzeiten. Eta horrek, benetan esan bizut, behaldiko posta emate, kiloat gizendu etela iruditzen zet bideen etorrela. Danak euskeraz die. Kanpoko turistak dienak eta bai erdera zantzemaen zai ez dilemenko. Baina bestela, danak euskeraz. Tamalez eo, sakanan ia danak euskaldune die, eta ia danak erdaz egin du. Bazeuken lazkao txikiko saldia eta egun ematen pentsauko do jendeak euskara zaidala kon erda zaituko diela eta sakanan hori gertatzen. Baina hemen mundu guztia euskaraz. Nahi egizan ergura pixat jartzeite sakanako egora horrepeina tira. Gure esku dau eta gue kulpea da, zik. Hope, egun. Bueno, zeingo diua. Gio gehindakoa da eta mezi deuna dauku. Vale, beda, hemen dixe aurra, vale? Getaria jetxiko geha. Eta, hoxe, hor, Cristobal Balentziaga museo ondotik ustez pasatzen gara baina. Bueno, eta hemen bideo ontatik gatoz, hemen eskubik ontatik pasauko ga. Azazue, ze bista daun hemen, ze bista zoragarria. Hemen kanposantu nondon gare sobrare. Ze horre, kaie, portue. Kospea zenbat ikusten dan, dotore, leku dotoretan gabiltzen. Eta Getarin ja bertan gara, hortxe. Hoxe da, ja. Bat hartze politik, Egizan leku privilegiatu mizigia, ordu bete dauzkeu, eskina guzti. Bueno, eta hemen dixe gatoz, bideo enten, aurre hartuko du. Vale? Bazen. Bueno, eta hemen txebera guatzala ikustezu, Balentziaga museoa. Hemen modista ezagun bat zan, bertakoa zan. Eta ikusten duzu, Balentziaga museoa edo, bere omenez. Dedikau. Hortxe, ja, erringare. Tira, eta gu hortixek, behetik etorri antxe dauzea. Balentziaga museoa horko hoxe da, etorria. Hauxe da ba Getari. Getariko parte zarra, hemen txe daue frontoia. Gero oinez jungo beha hortixe bueltako ba, bidez erretiako ba, bale? Baina hemen ikustezu, Elkano eta zen leku politia da nagoa, bale? Hortxe kafetxo bat hartuko dagoen momentu bat, bale? Hemen Getariko elizea, kale zaunena edo hau izango litzake, bale? San Salvador erderaz, euskeraz taipa, salbatzailea,
Bueno, eta getari politxau hemen txusten dugu, hortxe pintxo bat eta pote bat hartu dugu. Vale, ikustaztu, Ze herri politia daun hemen txe. Hora oso turistikoa da eta jende pillo bat ibiltza. Baina, bueno, vale. Ez dautzeko mukoa. Eta guk egingo duguain, bueltatuko gea hemen isi aurra. Kostatik segituko dugu aurrega, bale? Tipitapa goingo duna da, kostan ertzetik dihon bidiontetik aurrera segituko da. Bale? Ega. Ze leku politia daren hemen. Hemen besta den biztak. Zunezue? Hauxe da, bueno, ibilaldi xamur bat. Oso distantzia gutxikoa da. 4 kilometro ez dakit zartien norantza bagoitzen. Xamurretikoa. Eta puntu honetan ja, getari atzen uzten dugu hor. Eta behitzez zarautz ikusten hasten geha. Ikusten zuen? Oso bidea atxegin, aizekin da ez dakit zemu zentzungo da, baina. Notatzen da, uren, zeprestinek, nola botatzen jun, haizeak egartzen jun zeprestinek. Nire baleno, hortixe goitik etorri geha, hortixe pasatu geha, aldapa igaundina, hoixe jo harteko zen. Tortik aurraia, lasai etortzen. Vale? Eta bauen, lasai gulta. Vale? Kosta ikusten deula. Ze politia, itxaso ere da. A ber, hemen salpikatzen do, no zeiten do honek. Zerrez. Bloke puskea. Hostias! Me cago en 10. Eskerra ez gaino harrapa hor. Jarrian uretan. Hemen bustiezeok, ez daun unatatzean urea. Bueno, hoxe, igande, zenet, familin xamurretiko bueltatxoa dugu, bale? 4 kilometro ditugu hor goitik, eta bideze beste 4 kilometro izango ditugu, bueno,
Basta dizuet, familien lasa egiteko planoitako bat, bale? Ba, ematen zian, olatu handi martzola baina. Bueno, ba, egun desberdine, gaurkoa. Familien xamurreikeko oitako buelta bat. Ba, gaur tokatu dek itxasu aldetik. San Joseune, jaie, ostegun bat. Ba, ez errola zaili izen behiteko oitako plan bat. Zarautzia bitu, goiti, familien. Kasualidadea, lehen guzu gintokat topo indiat. Ordu ma guztua. Fíjate, yo no. Eta goixe. Doi besta bastar batzuk eakusten. Bueno, eta hemen behize Zarautza iristen. Vale? Goizen hemen isabitu geha, hortixe, hotel hortan gora eta geha. Vale? Hemen saltokat ebiltzen nien leku, Vale? Moila. Vale? Hemen ibiltzen dira. Ura hondi daren enda gazteek saltoka. Vale? Eta... Boixe, bizta politia dara hemen Zarautz, ikusten duzu, ze paseo dauken Zarautzek. Vale? Hemen froga haiteko korrika juteko atoi. Bueno, da hor txeia buka ingo du, vale? Ez guk hemen dik gora indeu lehena. Bueno, hemen iristen egian ontan, esan goizen hemen dixe, vale? Hotel ontatik gora indeula, vale? Hortixe gora indeu eta hemen dik gora tagea. Jakintzazuela hemengo aldapa bigarrenena izpazue, hor barruagotik badaula bideat. Joen ez agorretze bain zeizen zegoen, baina hortik badao besta bideat, bale? Hortik errexia goiteko, bale? Bueno, eta goizen, marea beherantzeon, baina marea igotzen danen behitu zazue, no arte iristen dan olatuk noaino iristen dien. Hemen, arez beteta dago, hau. Usten dezue? Ikusi? Hemen Zarautzen marea goran daunen, ba, bueno, ia ondartza arei pegatzea, ikusten duzu, noain iristen den. Eta oain baino altu goeon da, zetik, bueno, hemen guztita dago, paseo, analare jendea bainatzen, Tira, eta gaurko gatik kitio behize, bale? Behize mentxe gare, etxerrin gare behize bueltan. Bueno, esan bai, gaurkoa buelta xamur bat izan dela. Errexa, 4 kilometro junda lau etorri. Eta, bueno, ba, xamu segurre, familien eiteko itekoa, bale? Gustoko zitzazuelakon, bale? Beti bezala eskako izan, eta arpidetu eta me gusta jo ematea.
aldan neurrin partekatzea, bale? Gizonik ez dauketela ez diruz ezer jarrita, orduan, bueno, euskeran aldea lantxo txikiatu egiten du, bale? Venga, nahi zuen arte, agur.